da pentsatzie zenbat eta zenbat lagun egin ditugun. Lagun, dantzataldie zindotu denak, inderra eman diogenak, eta urte guzti hauetan iraunara zilegenak. Nire lagun guzti horiei eskerrak emateko zuzendute dago gaurko ekitaldia. Eta ideia hori hartatza hartuta izenburue ekitaldia ala jarri ditu. Ide lagun. Bizken guztiotaz gogoratzen nahi dugulako eta alako omenaldi txiki baten. Eta guztiok esatetenien danotaz zein nahi duke gaur hemen zaudeten ikusle, guraso, dantzari, laguntzaile oroak, musikariak, danak konsideratzen zaituztegulako dantzataldien laguntzea dela. Horregatik eta idea horrekin euskal kultur sorkuntzan 40 urtez lan egiteko Euskorrirekin ere gogoratu nahi dugu hain utzi debenien bere musika doinu ezagun batzuek koreografi. Zako, 89 dantzari gure izango dire, boltzan. Bestetik eskerrak eman, baite estenografiakin, lorea, argazki aurkezpenakin Aione, Aitor Zalegirin bere bertzuagatik, eta nola ez, bati bat, lagunekoz lanien nahi dien, eta zuzeneko musika horien eskaini ezin dugu hemen gure lagunen. Garikoi, Oni, Eider, Usuak Maria Nene, Eñak, Maite, eta Gorka, zalantzai gabe azken hau, nerekin egin azitutzen nahuztu guztientzea. Badira beste batzuek, nire lagun guzti horietaz gain, Aztarna gehiago laga izen degenak taldien, beran jarduera biltasuneatik eta beste guztio batek utzitzia be, pertsona konkretu batzuei isket gehiago zuzendu nahi ginoke ekitaldia. Nik, oina menzuei zein dien zuzenien esan gabe, seguru nago ekitaldien zehar, nabarmen antzemango ezuela zeintza zaila. Orduen, bilotez, dela guztioi eskerrak emanez, haber guztatuz.
eman dizkio, baina ezin dugu bukau behai eskerrak eman gabe. Olako ekitaldi bat, elitzakelako posible izango zu gabe, Xabi. Eskerrik asko, astero, eskaintzea guztun denboratik, eta aparte, esiarik ezun lan danatik, horratzean ikusteztan ordu askoko lana daulako. Benetan eskerrik asko, eta zuretzako detaile bat, dakau. Bueno, ez dakit hitzik ateako zaiten, baina nik Xabierri eta beste denai, baina benetan bihotzez eskerrik asko. Urte guzti hauetan beha aldamenean eukien delako hasiera-hasieratik. 5 urtetatik gantzan hasi eta bai azpeitin, bai zestuan, batea jongean eta benetan hori bat izan da niretzat. Eta gaurkoa hitzik gabeko egitaldia izan da. Egia esan, behine baino gezkio pasadet, hemen taula gainean baino askoz gezkio, baina egia eskerrik asko bihotzi batzez, niretzat unkigarria izan da ikustia hainbeste urtean nire ikasle txikitatik izan dakoak ere, danak dantzan ikustia niretzat unkigarria da. Segi honetan, eskerrik asko.